Kaixo, arratzaldeon herri kirolzale guztioi. Berangon egindako ingude eta lasto altzatze txapelketen berri emango dizuegu saio honetan. Ingudearekin, 7 neska aritu ziren eta 9 gizonezko. Lasto jasotzen ostera, emakumezkoen txapelketarik ez da izan aurten. Erakustaldia egin zuten Garbine Lope de Udalde gaur egongo txapeldunak eta Sara Asenjo gazteak. Gizonezkoen lasto altzatze txapelketak 4 partaide izan zituen. Hortxe dituzue, ingude txapelketan parte hartu zuten neskak. Zozketak erabakitako ordenaren arabera ikusiko ditugu. Hasteko, Estibaliz Zidaz. Gasteizkoa dugu, 38 urte beteko ditu hilabete honetan. 1,61 m zentimetro, 70 kilo inguru. 2018an hasi zen ingudearekin oketa taldean hain zuzen ere. Lasto altxatzen, aizkoran eta trontzan ere bilia da neska hau. Minutu terdiko saioa 10 kiloko ingudearekin. Horixe da, egin beharreko lana. Ritmo oso honean Estibaliz Zidaz. Minutua bete da. Apurka erritmoa jetxiz. Baina saio polita burutu zuen Estibaliz Zidaz arabarra. Hortxe azkenengo kolpeak eta gasteiztarraren marka 83 jasoaldikoa izan zen. Hortxe amaitu zituen bere lanak, epaileak euren artean jasoaldi kopurua konsultatu eta 83, iaz baino 3 gehiago. Irudietan, Iraide Gezuraga Arratzukoa, Gernikaldekoa, 56 urte. 1,74 zentimetro, 73 kilo. Saku lasterketan eta txokor batzen ere ibiltzen da, baina batez ere trontzan eta gehienetan talde mistoak, bikote mistoak osatuz. Hori da gainera gehien gustatzen zaiona, trontza. Arratzut nagoen herri kirol taldeko kide da Iraide Gezuraga, beste hainbat neska eta mutilekin batera. Hortzi duzu 10 kiloko ingudearekin. Bere lana amaitzen. Dena den Estibaliz Zidaz epaino, erritmo motelagoan. Amaitu du bere ekitaldia Iraide Gezuragak 74 jasoaldi, iaz baino 3 gehiago. Eta neska hau, naroa jarritu duzue, Artzinigakoa, arabarra, 26 urte, 1,55 zentimetro, 52 kilo, Arabako txapelduna da. Orain 3 urte inguru hasi zen ingudea jasotzen. Iazko txapelketan, 4. gelditu zen, 82 jasoaldirekin. Marka hori hobetzea izango da bere helburua, erritmo oso bizian. Neska txikia da, baina indartzua eta ingudearekin ezin hobeto moldatzen dena, hor ikus dezakezue. Naroa jarritu, Artzinigakoa. Trontzan eta txingekin ere ibiltzen da. Orain nekatuta, azkenengo kolpeak ematen, naroa jarritu. Hala ere, marka bikaina, 88. Iaz baino, jasoaldi gehiago eman zituzten gehienek, behar bada eguraldiagatik. Eguraldi fresko samarra, 21 gradu, eta iaz bero handia izan zen Berangon egindako txapelketan. Karmele Gizasola, favorito nagusia. Orain arte 3 bider izan da txapeldun ingudearekin. Harri jasotzen ere, azken urteotan dominatzailea dugu. 29 urteko mailabitar hau. Betatoia ere irabazi zuen. Edozein modutan, aurten ingudearekin entrenatzeko astirik ez du izan. Harriarekin dabil, topera, hurrengo asteetan izango dituen txapelketak prestatzen.
eta ingudearekin egin beharreko lanak ez dauka harriarekin egiten denarekin zerikusirik. Dena den argi dago ingudea nahi bezala darabilela. Oso bizkor, abiadura ikaragarrian. Azkarrago jasotzerik dagoen ere ez dakit. Minutu bat, esan dio bere aitak, Jose Antonio Gisasolak. Erritmo honetan marka bikaina lortuko du Karmele Gisasolak. Iaz 98 jasoaldi eman zizkion eta berarentzat izan zen txapela. Hortxe amaitu da bere lana, 100garrena lortzeko oso gutxi falta izan zaio, 89rekin gelditu da. Eta ona hemen Nerea Egurrola, Getxokoa jaiotzez, eta azken urteotan Lemoizen bizi den 57 urte ditu, partaiderik zaharrena Euskadiko ingude jasotze txapelketa honetan, metro bat eta 74 zentimetro, 75 kilo. 17 urterekin hasi zen Sokatiran, lehenengo Berangon, gero Getxon eta 2003az geroztik Laukizko Gaztedi taldean dabil. Makina bat domina lortu ditu munduko sokatira txapelketetan. Iaz, ingude txapelketa honetan, 2. izan zen, Berangon bertan. 86 jasoaldi eman zizkion orduan 10 kiloko ingudeari. Baina bere markarik onena 90ean dauka. Dena den markak aipatu ezkero, neska honek txingekin dauka marka ia ondu ezina. 86 untzetik gorakoa 25 kiloko txingekin. Herrikiroletan, hainbat arlotan aritzen da, eta denetan maila ona eman ohi du neska honek. Nerea Egurrolak, hortxe azkenengo jasoaldiak egiten, larri zamar, baina hala ere, marka oso ona. 89 jasoaldi. Karmele Gisasolaren atzetik markarik onena. Eta orain, Silvia Meseguer neurri hartu, eta Getxoko 34 urteko neska honen saioa. Crossfitetik datorren neska da, metro bat 78 zentimetro, 74 kilo, hor ikusi duzue bat utz egin duela, goiko burnizati hori ez duelako jo. Getxoko Andre Maria auzoan dagoen herrikirol taldeko kide da, Silvia Meseguer. Saku lasterketetan ere parte hartu izan du. Iazko ingude txapelketan 78 jasoaldi egin zituen, eta urten kopuru hori haunditzea izango du helburu. Orain arte, erritmo bikainean dabil. Hortxe azkenengo kolpeak ematen, Silvia Meseguer Getxostarra. Jonander Malaina erlojuarekin, eta hortxe amaitu da bere ekitaldia. 82 guztira, iaz baino 4 gehiago. Urrengoa bere lagun mina den Nerea Sanz izango da. Dagokion alturan ipini dute urnia, eta hortxe Nerea Sanz, honek ere 34 urte ditu eta Getxokoa da. Hau ere, crossfitean Silviarekin batera dabil. Bere familiak saskibaloi munduarekin izan du harremana betidanik. Garai baten Agilas talde mitikoarekin eta geroago Caja Bilbaorekin. Referentzia moduan, iazko txapelketan 82 jasoaldi lortu zituen Nerea Sanzek. Jonander Malaina erlojuarekin, hau ere ingude jasotzailea dugu, eta erritmo politean dabil Nerea Sanz. Ikusleen artean, hainbat lagun eta ezagun, animorik ez zitzaion falta izan Nerea Sanzi. Hortxe nekea somatzen hasita, hala ere
indarra nunbaitetik atera eta azkenengo kolpeak jo. Dena den iazko marka hobetzeko modurik ez du izango itxura baten. Opa Nerea, bega Nerea! 82. Ikusiko dugu. 2022an egindako marka berbera Nerea Sanzentzat. Nerearen familikoak txapelketa ikusten eta orain azken sailkapena nola gelditu den ikusiko dugu. Karmele Gizasolak 89 jasoaldi, Nerea Egurrolak 89 hamar gutxiago, Naroa Jarrituk 88, Estibaliz Idazek 83, Silvia Mesegerrek 82, Nerea Sanzek ere beste horren beste, eta Iraide Gezuragak 74. Berehala aurreneko bien iritziak entzungo ditugu. Karmele Gizasolak ezin izan du nahi bezala prestatu txapelketa hau, baina hala ere marka bikaina lortu du, bere onena orain arte. Ez dakit nik hasierako nerruxu kudeatzi oso gatsa da, baina gero ondo junda, orduan ondo esan biko. Ez dut uste txapelketa prestatzeko gazti askorik izan duzunik? Bape ez dut eduki, hor txailik oso nerroi esatorrena enakiselako zerrengo naban, bilurren okenia geratu ingo nintzen edo ez, baina bueno, gero ondo junda dana, estrukturi oso ondo gonda, ingudi be bai, orduan ez dugu kejatzeko motiboik. Eta marka ere bikaina, 89, ez dakit zure onena dan? Bai, onena hausi izango da, ofiziala be bai, orduan posi geratzena. Ustot gitxi gaitik izan dela eungarrena ez dela sartu, baina bueno, pena horra egi, baina posik beste marka badalako. Eta orain buru belarri, harrian zabiltza, ez da? Hori da, 2 aste barru igeldoko harrixe, maiabiko txapelketie, ergobiko eta hainbat erakustaldi be bai, orduan bueno, txapelketak erakustaldexek, oina harrixe da lehengo, eta bai. Nerea, gaur bigarren Karmele atzetik, baina hori beste liga baten dago. Bai, Karmele gu baino oso aurreratu dago eta, bueno, nik nahiko pozik egin dudan lanarekin, ez dagoen espero, eta, bueno, oso pozik. Baiz, entrenatzeko astirik ez duzuki? Ez, azkenean Sokatirako txapelketatik amaitu, Euskal Herriko txapelketa izan du orain, pisua jeizten, indar barik edo txispa, ingude egiteko txispa hori barik ibilinaz, baina, bueno, azkenean nahiko ondo urtuen zait, eta, bueno, ondo. Eta markarekin be posik? Bai, ez negoen, espero, hori, pentsa izan dute apurbet gitxiago ibiliko nintzela, 85 hortik, eta posik. Bai. Bueno, zure kirola, benetako kirola zein dan galdetu ezkero, ez dakit erantzun itaukasun? Benetako kirola Sokatira. Eta bigarrena, txingak. Eta ja hau 3. Ingudea 3. kirola bezala. Baina danetan modatzen zara ondo? Bueno, entrenamendu asko egin behar da, bai, danetan ibilteko, así que, bueno, posik maila purbet mantendu alizatea, ez? Eta zelan dator uda? Uda, orain topera, Bizkaiko txapelketa daukagu Sokatiran, eta ja abuztuko azkenengo astean, Sokatirako mundialera bagoaz. Gizonezkoen txanda orain, guztira 9 partaide, kasu honetan, ingudea 18 kilokoa, eta minutu terdiko saioa emakumezkoetan bezala. Lehenengo partaidea hortxe iruditan duzue, Gorka Etxeberria, Oriotarra, 28 urte. Iazko txapelduna, 1,76 zentimetro, 86 kilo inguru. Kirol honetan 2 txapel ditu 2020an eta 2022an lortuak. Pentatroia ere irabazi zuen izetarekin bikotea osatuz. Igeldoko harriarekin 2. izan zen 2020an. Harri txikien txapelketan ere 3. postua lortutakoa da. Eta gorpuz txikia duen arren 200 kiloko harria ere jasota dago Gorka Etxeberria Oriotarra. Dena den, esan behar da, aurten etzela iazko mailan aritu Berangon egindako txapelketa honetan. Gorka Etxeberria, azkeneko kolpeak jotzen, bere marka 84 jasoaldi. 2021 batean eta 2022an 86 jasoaldi eman zizkion. Ingudeari beraz ulertzekoa da nahi gabetuta azaltzea bere ekitaldia bukatutakoa. Jonander Malaina duzu hau, Getxostarra, 37 urte,
metro bat 73 zentimetro, 72 kilo. Crossfitean hasi zen, eta oraindik ere badabil, orain 5 urte inguru ekin zion herri kirolari, orga jokoan parte hartu izan du, harri jasotzen ere ibiltzen da, saku lasterketan, Bizkaiko txapelketan bigarren izana da, gehien gustatzen zaiona harria da, baina berak aitortu zigunez oso pisu gutxi dauka eta hori da bere eragozpenik handiena. Orain ingudeari heltzeko era aldatuta, hor ikusi duzuen, hola egin duen aldaketa hori. Bere ekitaldiaren azken segundoak era horretan aprobetxatzeko asmoz. Jonander Malaina. 15 segundo gelditzen zaizkiola. Esan dio aldamenetik Nerea Sanzek. Eta ikus dezagun ze marka lortzen duen Getxostarronek. 78 altxaldi eman dizkio 18 kiloko ingudeari. Eta Josu Marturet, favorito nagusia. Orain 2 urte bera izan zen txapeldun, iaz bigarren Gorka Etxeberriarekin berdinduta horrelako kasuetan, lehenengo aritzen denak izaten du abantaila. 40 urte ditu txantreako mutil honek, metro bat 75 zentimetro, 84 kilo, bere garaian korrikan ibili zen, baina lesio baten ondorioz utzi egin behar izan zuen eta herri kirol munduan sartu zen. Orga jokoan eta txinga txapelketetan ere parte hartu izan du Josu Marturetek. Aurtengo txapelketa, berak nahi bezala prestatu ahal izan du eta emaitza berehala ikusiko dugu. Ritmo oso honean jasotzen ari da, kolperik utzegin gabe, bizkor, koordinazio onarekin, orain betetzen hasita, horatzeko era aldatu egin du honek ere, besoei atzeden apur bat eman nahirik eta kolpeak hobeto aprobetxatzeko itxaropenez. Txistua jo du epaileak eta 87 jasoaldi lortu ditu minutu terdian Josu Marturetek. Iaz 86 egin zituen eta orain 2 urte 88. Unai Goitia duzu hau, Aulestiarra, Bizkaitarra, 23 urte. Motrikuko sokatira taldean dabil, aspalditxoan. Gipuzkoako ingude txapelketan bigarren izandakoa da. Metro bat eta 74 zentimetro ditu, 83 kilo. Azken 2 urteotan, orga jokoan Euskadiko txapeldun izan dugu Unai Goitia Aulestiarra. Mutil gaztea da, herri kirol bat baino gehiagotan dabil eta denetan maila honean ari da. Kirol honetarako gorputz landua du Unai Goitiak. Ikus dezagun ze marka lortzeko gaiden, baina oso bizi ari da jasotzen eta segurantza handiz. Honek ere horatzeko era aldatu egin du, saioaren erdi inguruan. Aizter amaituko du minutu terdiko saioa. Erabat nekatuta, baina ekin eta ekin, 85, oraingoz Martureten atzetik markarik onena. 87 egin ditu Nafarrak, 85 Unai Goitiak. Ibai López, Elorriotarra, 22 urte, metro bat 79 zentimetro, 87 kilo. Lehen aldiz, ingudearekin, rugbi jokalaria izan zen. Orain 3 urte, hasi zen herri kirol larloan. Saku eroate txapelketetan parte hartu izan du, gizon proban eta
harri jasotzen ere proba batzuk egin ditu, baita orgaiokoan ere, iaz Gernikako txapelketan ikusi genuen mutil hau, Ibai López, Elorriotarra. Ingudearekin oraindik teknika landu beharra dauka, baina denetarako astia izango du 22 urte dituela kontutan hartuta. Gorputz sendoko mutila. Azken golpeak ematen Ibai López. Hor Larri Samar. Hirurogeita hamalau jasoaldirekin amaitu du Ibai Lópezek orain arteko markarik kaskarrena. Jolander Malainaren zorionak jaso ditu eta prestatzen Igotz Ardeo, Getxostarra, 53 urte, badu meritua gizon honek, metro alta 75 zentimetro, 76 kilo, 24 urterekin hasi zen Getxoko sokatira taldean, eta harrezkero hainbat herri kiroletan ikusi dugu. Esate baterako lokotxe bat zen, saku lasterketetan ere bai, baina bereziki hainbat urtetan herri kirol munduan Getxo inguruan egiten ari den lana aipatu behar. Igotzek berak eta bere anaia Unaik euskal kirolak eta jokoak asko bultzatu dituzte inguru horretan eta oraindik hor diardue eta parte hartzen ere bai, adinean gora joan arren. Gainera maila bikaina erakutziz. Igotz Ardeo iazko txapelketan 78 lortu zituen eta aurten hobetzeko martxa darama. Koordinazio handiz eta erraztasunez ari da jasotzen 18 kiloko ingudea. Hortxe bukatzen 82 marka oso ona, 53 urteko gizona dela kontutan hartuta. 82 Igotz Ardeok. Eta hau Beñat Obieta duzue, eskuak eta behar bezala prestatzen ingudeari ondo heltzeko eta hobeto jaso alizateko. Arratzukoa da, Gernikaldekoa. Fardo jaurtiketetan ere ibiltzen da. Gaztea, 21 urte baino ez, metro bat eta 91 zentimetro, 93 kilo. Arratzuko herri kirol talde horretako beste kideetako bat. Gaztea izan arren, aspalditi dabil herri kirol munduan. Fardo jaurtiketan Bizkaiko txapeldun sarritan izan da, eta Euskadikoan ere bigarren 2 urtez. Beñat Obieta. Erleaga bere inguruan duela, bere maixua erlojuarekin eta jasoaldia kontatzen. Hortxe amaitu du, 77rekin, iaz baino bat gehiago. Beste mutil gazte bat, Jon Lapeira, Azpeitiarra, 26 urte, lehenengo plaza ofiziala du ingudearekin. Metro bat eta 77 zentimetro, 80 kilo. Izetarekin hasi zen ikasten, orain denbora gutxi. Zarautzen erakustaldiak egiten dituzte astero, baina ofizialki aurreneko txapelketa du. Bere inguruan Lier Niosa harri jasotzailea. Denbora kontrolatuz. Hain denbora gutxi eramateko, lan paregabea egiten ari da Jon Lapeira Azpeitiarra.
koordinazio onarekin, kolperik zegin gabe, eta etorkizunean zeresana eman dezake mutilonek bide honetatik jarraitzen badu behintzat. Jon Lapeiraren lana, Azpeitxarra Belenen urtea, daur dago, ekinean, anima dezagun, aupa Jon! Jendearen animoak eta merezi ditu lehenengo aldia izateko oso txukun dabilelako. Bere marka, 80koa, azkenengo hori ez diote ontzat eman denporaz kanpo egindakoa izan delako. Eta Euskadiko ingude txapelketa honetan azken partaidea, Oier Ibergallartu. Beasaingoa zemez, baina arratzun bizi da, eta bertako pirata taldeko kidea da. 24 urte ditu, metro bat eta 83 zentimetro, 78 kilo. 2008an hasi zen herrikirolak praktikatzen. Lokotx biltzen, trontzan eta fardoarekin ere ibiltzen da. Gehien trontza gustatzen zaio eta seguru asko horretarako ditu doainik onenak ere. Pisu gutxiko mutila delako ingudearekin eta harriarekin eta horrelakoekin ibiltzeko. Oier Ibergallartu, arratzun bizi den beasaingo mutila. Erleaga bere maisua kontaketa lanetan eta erlojuarekin. Eta 76 jasoaldirekin amaitu ditu lanak Oier Ibergallartuk. Eta berehala, sailkapena nola gelditu den ikusiko dugu. Josu Marturet, txapeldun, 87 altxaldirekin, Unai Goitiak 2 gutxiago 85, Gorka Etxeberriak 84, Igotz Ardeo 4garren 82rekin, Jon Lapeirak 80 eman dizkio, Jonander Malainak 78, Beñat Obietak 77, Oier Ibergallartuk 76, eta azken tokian 9garren, Ibai López Elorriotarra 74rekin. Entzun ditzagun txapeldunaren eta txapeldun ordearen hitzak, Josu Marturet eta Unai Goitia. Noski baiet, gero gauzak ongi ateatzen dienean, beti pozik, ez da? Eta markarekin? Ba oso ongi, aurten izan ditugun referentziak ez ziren hainonak, eta aurten plaza honetan emaitza oso ona atea dugu, ez? Pasadenean baino beto, beroa ere ez da horren besteako izan, pasaren urtean bero handia izan genuen hemen, baina aurten elegante, bai. Iaz, berdinketan galdu egin zenuen, aurten txapela zurea eta, bueno, ez dugu esango lasai, baina behintzat ez dutasunik gabe. Ba, gaina posible zela errepikatzen duen, denbora guztian, erreferentziak oso onak ziren atzetikan, hasi que gogor bukaera gaino. Entrenatzeko astirik eta izan duzu, ala? Bai, aurten, gaina igual pasaren urtean baino hobeto ditu gara, eta hori ere nabaritzen da, ez? Marka lortzeko entrenatu behar da, eta bestela emaitzak ez dira etortzen, ez? Bueno, eta hemendik aurrera, uda honetan, ze asmo, ze plan daukazu? Bueno, lasaitasuna, azkenean, ingudean, ja Nafarroako txapelketa izan da, orain Euskadikoa, eta ja ez dugu beste helbururik orain. Erakustaldirik edo? Bai, bueno, badugu hemendik 2 astetara, minutuko marka, aber zertarako gai garen. Minutu bateko marka jartzeko asmo daukazu? Ba, nire bai. Zure kontura? Hoi da, azkenean beti badituzu referentzia batzuk, baino baukator buruan ea lortzen dugun hobetzea, bai. Eta, zenbat egiteko asmoa? Pues espero dugu 62 edo 63ra ailegatzea. Bueno, lortu dezazula, non egiteko asmoa daukazu? Bai, burlatan izango den proban. Bai. Organ txapeldun, hemen 2garren, eta gainera, iazko marka desente hobetuta, ezta? Bai, igez 82 golpe joneutzezan, ez baina txartu da, urten
85 golpe, ostra, 3 golpe erretze esaten da, baina bertan ez da erretze egiten. Gustora lan da, gustora. Eta entrenatzeko astirik eta izan duzu, ala beste kirol batzutan zabiltza? Ba, urten egiz esan, jungurarako oso gitxi entrenaute egona, da, ba, esperantzi izan, ba, 82 golpe, 83 golpe, emotie. Da, bueno, neure marki pasago, 85 golpe montzetaz, eta azkenin entrenau gabe, ba, asko beto pasan urtine entrenauta baino. Orduan, badakizu zein dan formula urrengorako? Bai. Urrengo urtean txapel alba da, eta urrengo urteetan errepikatu. Ondino gaztea zara? Ondino gaztina, ondino gota 3 urteaz, aurretik urte askoaz, Josetxo urtea behitu ondino zemat urte da bilen da ondino esperantzi da txapelketa asko iteko eta alba txapelak atateko. Sokatira, orgaiokoa, ingudea, zein da zure gustokoena edo zertan moldatzen zara ondoen? Bueno, gustoko gehien soka eta orga jokoa. Bize deuketa zorre maila bardinin da tiretu hori momentu nik ulkeitxua errikirorak, baina ni sokatik atako nabenik ez da. Sokan zein orgaiokoan, zein ingudearekin maila bikaina ematen duen mutila Unai Goitia. Eta ondoren lasto jasotze txapelketa, 55 kiloko fardoa 7 metroko alturara jasotzea. Eta lehenengo parteatzailea oso mutil gaztea, maestukoa, 19 urte baino ez ditu arabarronek. 1 bat eta 85 zentimetro, 81 kilo. 2022ko urrian, iaz hasi zen, gero neguan utzi eta udaberrian berriro ekin dio kiroloni. Eta hain denbora gutxi eramateko teknika ondo landuta daukala erakutsi zuen Oier González Galdeanok. Kerman Pérez de Herediak, Euskadiko txinga eroate txapeldunak maestun sortutako herrikirol taldeko kidea da. 3 mutil eta 3 neska dabiltza talde horretan. Eta aipatu bezala oso gaztea, 19 urte baino ez. Orain sufritzen ari da, 55 kilo hoiek euren pisua bikoiztu egiten baitute bukaera aldera. Nekea pilatzen doan einean. Sokati tira eta gora ezin jaso. Jendearen txaloak. 19 jaso aldi guztira, Oier González Galdeanok. Marka bikaina, oraindik oso denbora gutxi daramala kontutan hartuta. Gainera kirol honetan, txapeldun handien ordezkoak behar dira. Eta mutil honengan badago etorkizuna. Eta txapeldun handien inguruan hitz egiten ari garenez, hauxe da aspaldiko txapeldunik handiena. Jose Martin Gustintza, Tubi, Dimakoa izatez, Eibarren bizida gaur egun, 51 urte ditu, 1 bat eta 86 zentimetro, 118 kilo. Orain 23 urte inguru hasi zen lastofardoak altxatzen Zornotzako Irasolaren etxean. Eta kirol honetan 12 aldiz izan da Euskadiko txapeldun. Erraz esaten da, 12 aldiz. Lasto altxatzen ez ezik, lastofardo jaurtitzen ere, sekulako trebetasuna dauka Dimostar honek. 15 bider lortu du Euskadiko txapela. Hortxe lanean, Tubi. Eta ikusleak adi-adi. Bera baita, aspaldiko urteetan nagusi kirol honetan. Eta animatzen aldamenetik bere ikaslerik onenetarikoa, Jon Loyola, gero ikusiko dugu.
Mutila hau ere lanean. Sekulako arrastasuna dauka Tubik kirol honetarako. Esan behar da bestalde, estruktura hori jartzeko tokia aldatu egin zutela, lehenengo ipintako lekua bustita zegoelako eta kirolari batzuk kexatu egin ziren soka bustita egon ezkero jasotzeko arazoak zituztela, sokak laban egiten zuelako. 23 altxaldi Jose Martin Bustintza Tubik eta txalo hauek beraren zatira. Guztiz nekatuta Tubi 2 minutuko lana gogor egiten da kirol honetan. Eta maisuaren ondoren bere ikaslea Jon Loyola, hau ere Dimakoa. 40 urte ditu, 1,82 zentimetro, 80 kilo. 13 urte inguru daramatza kirol honetan. Eta esan bezala, Tubirekin hasi zen. Bizkaiko txapeldun 3 bider izan zen, orain urte batzuk. Berak adirazi zigunez, gaur egun motivazio gehiegirik ez dauka, urtean pare bat txapelketa baino ez daudelako, erakustaldiak ere oso urri, eta hori horrela izan da, prestatzea zail egiten da, gogor egiten da. Jon Loyola ere, kirol honetan ez ezik, beste arlo batzutan ere, lasto jaurtiketan ikusi dugu, hor asko kostatu zaio, konturatuko zineten, fardo hori gora altxatzea, eta goiko burni horrekin tope egiten ezpadu, eta soinu hori entzuten ezpada, ez da baliagarria. Jon Loyolak 20 jasoaldirekin amaitu du bere saioa. Eta laugarren eta azken partaidea ikusiko dugu ondoren. Beñat Amade, getxokoa da, algortakoa zehatzago esateko. 29 urte ditu, 1,87 zentimetro, 80 kilo. Dozena bat urte inguru daramatza kirol honetan. 2020an Euskadiko txapeldun izatea lortu zuen. Pentatuian ere parte hartzen du Beñat Amadek. Eta txapelketa honetan emozioa azkenera arte izan genuen. Jentea adi-adi, Tubire marka 23koa. Eta Beñat Amade oso ondo zijoan marka hori hobetzeko bidean. Utzik egin gabe, movimentuak ondo koordinatuz, eta hori beharrezkoa da kirol honetan. Pisuak berak ematen duen abiadura aprobetxatuz, hortxe Beñat Amade, getxostarra. Jentea jasoaldia kontatzen ari zen, bera ere bai, baina kontuak txarto egin zituen Beñat Amadek. Hortxe duzu fardoak gora eta bera, eta txaparekin goian jo ezik, ez dute epaile ontzat ematen. Horatu fardoak 45 kilo dituela, eta saio bakoitza 2 minutukoa. Orain arteko markarik onena Tubirena, 23 jasoaldirekin, bigarren Jon Loyola, 20rekin, eta Oier González Galdeano 19rekin, hirugarren. Beñat Amade lan bikaina eginez, baina 22rekin gelditu da. Beraz, bat falta izan zaio Tubiren markara iristeko. Txapela berea zela pentsatu du, baina kontuak gaizki atera ditu. Zailkapena honela gelditu da. Tubi lehenengo 23 jasoaldirekin, Beñat Amadek bat gutxiago, Jon Loyolak 20 eta Oier González Galdeanok
19. Tubiren 13. txapela. Zenbaki hori batzuentzat madarikatua izaten da, ea se kontatzen digun Tubik. Bueno, madarikatua izan dez, aspaldian hainbeste eto sufridu, ez? Oso, hasi nazinean urdu izamar, da gero ikusiote noala ondo, eta justu amaitut. 23 jasoaldia banta guztio, ez da, txarto, ez da? Ondo, txapeketak 22 behin josi hasi duguz, baina ikusten da, jentea, bainat eta oso ondo etorri direla, eta aukera gitxek bindote fai batin eskero, galtzeko modu egon da. Gainera, bainat, atzetik etorrita, zure marka berdintzeko sorian egon da. Bai, gane atzetik etorri eskero izan duzu, ez? Badakizu beste marka eta noberak egin eskero indarapur bet, gainditzeko moduen deko zule, ez? 13 txapel, 51 urte, ondino motivazioa bai aurrera jarraitzeko? Motivazioa ni ustez galduiten da urtean arabera, ez? Talde bat gauz dimen, bi gauz dimen, eta apurka-apurke ikusten baduzu inguruen jentea deko zule, postuite zara, ez? Baina, bueno, ez da erreza, urteak aurrantza doaz, geho kostatzen da azten, eta, bueno, ikusiko da, urtean amaitu indot, txapel bategaz, eta ia dator urtean ziten dugun. Uste nuen 23. sartuta segola, eta txapelan ere zen, baina jendearen aurpeka ikusi dudanean ikusi dut ez. Dezima batzugatik, baina ez da sartu. Pena. Orduan gaur indarrak ez dut zein, matematikek zein dutzu? Hori da, matematika eta, argi geratu da, dana eman bar da, azkeren momentura arte, eta, halakoa gertatzen dira batzutan. 23. jasoaldia, ez da baliagarri izan, metro bat egitik edo, hor konfiantza larregi izan duzu, ez da? Bai, ni uste nuen hori 24. azala, eta, ondo ikusi naz txapelketa osoan, eta uste nuen azkarra ni joala, eta, egunagatik beroa eguzki atera da, soka berotu da, eta azkenengo altxaldiak kostatu egin dira, eta hori badirudi azkenengo 30 segunduko ritmoa, bera joan da, eta, kirol bat baino gehiagotan ikusi zaitugu aspaldian, zein da zure benetako kirola? Nik hemen hasi nintzen, lasto altxaketan, orain nerenteno goiena pentatloiari begira, entrenatzen dut urte osoa, baina hau da datorrenean eta lasto altxatekako Bizkaiko eta Euskadiko txapelketari ezin diot inoiz ez ere esan, eta, pentatloiko prestakuntzari esker, ez dut hainbeste entrenamendu egin behar 2 minutuko lana egiteko. Berangoko txapelketek eman zuten laburbiltzeko, emakumezkoetan 2023ko txapelduna ingudearekin Karmele Gizasola 4. Gizonezkoetan Josu Marturet Nafarra txantreakoa irripartzu helburua lortuta. Eta lasto altzatze txapelketan